Arratsalde on dizuela pilotazaleok. Otxandioko Mañondo kiroldegiko pilotalekutik hemen izango da gaur Ados pilotaren binakako txapelketa nagusiari dagokion partida bat, jaialdiak partida nagusi hauxe besterik ez du izango gainera aurreko asteetan ez bezala, eta hemen jokatuko du herritarrak Ainhoa Ruiz de Infantek elastiko urdinarekin Oiana Orbegozorekin batera, Natale Aranbururen eta Maite Mujikaren aurka. Hauxe izango da jaialdi honetako eta jaialdi honetako jardunaldi bakarra, partida bakarra, eta honen ostean bihar ere beste bi izango dira, maila nagusiko txapelketari dagozkionak Azkoitian, beraz asteburu trinko izango dugu, 3 jardunaldi, 3 partida, eta denak ere garrantzitsuak, oraindik txapelketaren amaiera urruti dago. Martxoaren 29 lekutan ikus daiteke behar bada, baina bada ez bada puntuak pilatzen joatea beti da mesedegarri, eta helburu horrekin kantxaratuko dira laster Ainhoa Ruiz de Infante eta Oiana Orbegozo batetik, eta Natale Aranburu eta Maite Mujika bestetik kantxaratuko dira laster diot, hasteko moduan laster izango direlako, oraindik berotze ariketak egiten ari dira, duela gutxi atera dira berotzera, eta oraindik ere denbora pixka beharko dute, baina tarte honetan guri sailkapenak errepasatu eta partidaren analisi egiteko aukera emango digute. Hortxe duzue sailkapena pantailan, lider dira Magi Barrokal eta Amaia Arrastia 4 jokatu eta 3 punturekin, eta 13ko aberasarekin, bigarren Iturriaga eta Mendiburu 4 jokatu eta 2 irabazita, 16 puntuko aberasarekin, 3. postuan gaurko bikote gorria, Aranburu eta Mujikak osatua, 3 jokatu eta 2 irabazita, eta punturik gabez, aldeko beste aurkako sailkapeneko zakuan, 4. Ainhoa eta Oiana Ruiz de Infante Orbegozo bikotea, 4 jokatu eta 2 irabazita, -3ko aberasarekin, eta beheko zuloan, Oskoz eta Agirre batetik, 5 jokatu eta 2 irabazita, eta -7ko aberasarekin, eta 6. edatzen postuan Arrieta eta Galeano 4 jokatu eta 1 irabazita, eta -9ko aberasarekin. 3. eta 4. postuan direnak beraz gaur hemen elkarren kontra, batzuk 3. bilaterako dira, eta besteak ere bai. Kontua hemen partida kopurua da, bikote guztiek azpaitute, partida kopuru bera 4 dituzte jokatuak orain arte Ruiz de Infantek eta Orbegozok, eta gaur osatuko dute Ligaxkaren Herena 4. partidarekin Aranburuk eta Mujikak, eta beraz hemen puntu kopuruak baino gehiago desberdintzapenak alde horretatik etorriko dira jokatutako partida kopurutik, baina hemendik gutxira ere denak jarriko dira ia batera, hemendik 2 astera bikote batek 3 partida jokatu beharko ditu elkarren segidan. Jera Iturriagak eta Mendiburu gozatutako bikoteak 3 partida jokatu beharko ditu asteburu berean, eta partida hau berez esan dezagun duela hilabete lekun berrin jokatu beharreko batela, baina Maite Mujikaren eritasunagatik gaurko jaialdi honetara ekarri duten, berez Oskozek eta Agirrek aritu beharko zutelako, baina partida hori lekun berrin jokatu zen, eta gaur lekun berrin jokatu behar zena ekarri dute bertara Otxandiora. Jera Iturriaga izango dugu gaur aldamenean komentario lanetan. Jera, arratsaldeon, apurka puntuak garrantzitsuak dira, eta hemen 3. eta 4. postuetarako borroka finkatzen has daiteke. Arratsaldeon unai, bai, ikusten da ez, sailkapena estu daola, egi da, guainik alde pitxko bat bada hori jokatutakota, baina, asteburu bukatzen denen denak 5 partidu jokatuta izanenga, eta hor ja, ikusiko da ez, nola gelditzen den sailkapen hori, garrantzitsua da asteburu hau, puntuik jokoan daudelako, eta, edozinek irabazitare, pilpilen dago txapelketa eta polite ez. Hala da, bikoteetako batek, beheko zuloko bikoteetako batek, Oskozek eta Agirrek osatuak 5 partida jokatuta ditu, 4 dituzte Barrokalek eta Arrastiak eta Arrietak eta Galeanok, eta horiek bihar izango dute 5. Eta egoera bera da hemen ariko direnentzat, 4. gaur dute Maitek eta Natalek, baina bihar izango dute atzera gabe 5. Eta hemen puntuak garrantzitsuak dira, oraindik urruti dago, martxoaren 29ko Labriteko finala, baina bada ez bada puntuak lortzea da garrantzitsua hasieratik. Bai, baliteke ez, hasieran atera ez duzun puntu hori behar izatea amaieran ez, denak balio bera due, hasierakoak eta bukaerakoak, eta ikusten da
denan beharra izanen dela, ez? Oso estudi joa txapelketa, partiduro edo zinbikoteki da zidezakelare ikusten da, orduan, ba, bueno, garrantzitsu puntuk eta partidu bakoitze oso garrantzitsue. Eta gaur etorri garanerako nabaritu dugu. Zalea noren alde dagoen, Otxandion gara, Ainhoa Ruiz de Infantaren herrian, eta hor atzealdera begiratuta bi pankarta ageri dira, Ainhoa Oiana ekin labriteraino, hemen zalerik ezpalego finala noizten jakin gabe, behintzat tokia badakite, sailkatu behar horretarako, eta dizti sailkatzea falta, ondoren bigarren urratsa gainditu behar, ligaxka baino are gogorrago eta erabaki horragoa, finalerdi hori Donostian edo Miarritzen jokatu beharko duena sailkatzen den bikoteetako batek, eta gero finala iristen den bikoteak, Labriten jokatuko duena, eta hemen ikuste gaurkoan berotasuna izango duela, Ainhoak herritarren aurrean jokatuko duen partida honetan. Idudik gabe nabaritzen da ez, pilota zale asko hurbildu da bertara, Ainhoare hemengo pilota eskolako irakaslea da, eta aurretik neska mutilek arkibili die pilotan, jai biribili antolatu du gaurkoan, eta dudik ezin herrin izan da Ainhoak animo asko izanen ditola, eta nervioak ere bai ez, azkenen hori ere kudeatu behar da, etxen jokatze hori beti izaten du ez. Positiboa izaten dela bai asotzen dien animoangatik, baina beste urduritasun bat ere sortzen dula ongi nahi izate horrek, eta ikusiko du ez, nola ateratzen den gaurkoan. Eta elkarrizketa batzuetan aitortu izan du Ainhoak, gustura da bilela umeak entrenatzen, eta behar bada, gaur ikusi dugun maila zein izan den kontuan hartuta, etorkizunean ere izan dezakete, lekua, adoseko kuadroan. Alaxe da ez, pozgarria daena da, pilota eskola guztitan ja neska txikik ikustea pilotaren jokatzen, eta badakigu ez, hori behar dela, gero eta neska gehiago izan erresagoa izanen da kalitatezko pilotarik ateratzea, eta lan hona egiten nahi kasu honetan hemengo pilota eskolan ere, eta pozgarria da. Eta pozgarria baita dagoen umeko puru ere, mortoska bat badabiltzalako hemen. Hoi da ez, seinale pilota eskolan bertan lana ongi egiten duela, eta hori behar da ez, mutil zein neska gero eta jenden gehiago biltzea pilota eskolatan, eta osasuntxu zeitzea pilotak ez. Erreparo diezta egun orain frontoiari berari, azkarra da eta gaurko partidan behar bada zer esana izango du? Nik uste Ainhoa berantzat pilotaleku egokia dela ez, bixi ateratzen da pilota, erasorako pilotalekua proposa da, bixi ibiltzeko eta jokalditako eta saken minein dezake, eta gorrik bai kasu honetan badakiut defentsa bikaine daukeala eta gaur erakutsi beharko du ez. Eta Ainhoa sakatzaia dela esan badugu ere, arterakoko partidan Natalek eta Maitek Antzuolan jokatutako hartan, Natal ere fini bilitzen sakean, ez dakit azkenengo bi aste hauetan latasan izan dituzuen entrenamenduetan nola nabaritu duzuen, baina alde horretatik badirudi apurka hobekuntza nabarmena, egiten ari dela Natal esakeetan ere. Hala da, azkeneko partidutan ongi sakatzen ari da, batez ezker pareta hori oso ongi bilatzen, eta saketik mine egiten, eta gaurre beharko do, ongi sakatzen balin badaba mine egiten delako, eta beti saketik hasita bigarren pilotakada hori ere aurren gelditzen bazaizo, seinale ona izaten da, eta ikusiko du gaur bike sake nola moldatzen die. Ez dakit etxetik nabarituko zuten, baina nabaritu ez badute aipatuko diegu, pilotetako bat nahiko biztia dela eta behar bada gakoa sake on batetik baino gehiago erantzutetik, eustetik egongo dela, halako pilotei eustea beti izaten delako, nekezago? Hemen atzen pisue. Kontuan hartuta, are eta zailago behar bada pisu hartuta lanak zaildu baita itezke? Hemen berotzen nahi ganen ikusten da ez, hemen atzetik piso hundi hartzen dula, 7 kuadro inguru ontatik ari diela errestoan, eta hortik eramatea ez ezik kentzeare aurrelariri zaila izango da ez, eta ikusiko du atzelarik errestoan, aurrelarik saken, nola ibiltzen dien gaurkoan. Aster da, gaurko partida bakar eta nagusia, gorriz esan bezala Natale Aranburuk eta Maite Ruiz de Larramendi Mujikak jokatuko dute, eta Urdinez aurkari, Ainhoa Ruiz de Infante eta Oiana Orbegozo izango dituzte, partida hasi aurretik azkar lau pilotarien datuak errepasatuko ditugu, 16 urte ditu gaurko laukoteko gazteenak, Natale Aranburu Lazkaotarrak eta txapelketako eta kuadroko pilotaririk veteranoenarekin ari da bikotea osatzen, Maite Ruiz de Larramendi Mujika 51 urteko eulatearrarekin, eta aurkaria
bikote aurkaria Ruiz eta Infante Orbegozo dute, Ainoa bertakoa da, Otxandiarra eta 23 urte ditu. Eta 29 urteko Oiana Orbegozo Azpeitiarrarekin ariko da bikotea osatzen, gaur ez ezik. Baita falta dituzten gainerako partidetan ere, eta baita noski txapelketaren ibilean ere, iristen diren puntura arte bederen, eta aipa dezagun duela 2 urte jokatu zutela, orain urrengo Ainoak eta Oianak txapelketa batera, eta orduan lan ederra egin zuten, Azpeitiko finalerdietan geratu ziren txapelketatik kanpo ondoren finala jokatuko zuten, finala jokatu eta irabazterik izan ez zuten Goiuri Zabaletak eta Naro Agirrek hartu zituzten mendean finalerdietan, baina ibili positiboa dute eta hor ere nabari da, bikotea ez dela, hasi berria eta jokatu zaharra, hasieratik konfiantza izan dutelako, elkarrengan. Bai, hala da ez, ja, bueno, elkarrekin urte batzuk badamazkiu, ja gehienak ezautzen da bikote bezala, eta garrantzitsue da kantxan ez, eta bueno, alde hortatik ere aitzakik ez da honen, bi bikote handi, eta ea partidu ehar bat eskaintzen diuten. Eta Ainoaren eta Oianaren inguruan hori aipatu badugu, gauza bertsua esan daiteke Natale eta Maiteri buruz ere, udan jokatu duten hauek, plazaz plaza txapelketa irregularragoa jokatzeko bereziki herriko plazetan ari behar izaten duzuenez, txapelketa hori batera jokatu zuten eta Kaixabankean ere batera izan genituen, beraz hauek ere ez dira elkarrekin jokatu zaharrak eta ongi elkar hartzen duten pilotarietako bi dira eta bereziki azpimarragarria, beste partida batzuetan ere aipatu dugun bezala, Maiteren psikologo lan hori askotan Natalek behar izaten duenean hortxe duelako laguntza eta euskarri sendoa. Bai, azkenen esperientzia hori hor dago ez, kantxan esperientzik eragarria dauken pilotaria da, momentu hori normalen gauzeko songiten ditona, eta Natalentzat kuiu garrantzitsu ez. Hasi da gaurko partida nagusia Nataleren sakearekin, Zabalaldera bideratu du bere erantzuna Oiana Orbegozok, kontragantxatik bildu Natalek, gero txokoan utzi du Ainoak eta Natalek erdialdera zabaldu, eta gero berriz ere ezkerraldera bien tartera, eta buruz gain pasadire pilota Ainoak aurkariei, ezagundu honek bizia dela, eta halakoetan eusteak garrantzia izango du, atzetik aurrerako joko pasaera horretan aukerarik utzezti ez daioten aurkariari. Ba, izan du ez, erasoan da bilenak asko daukela ine, eta pilota, bueno, bisibiltzekin, mina egiten dela ez, hor nik uste Maite oso aurra joan dela defentsalanen Natalei laundu nahien, eta hor atzea botatzekin, ongi harrapatu dituela ez, zuloan bikote gorri ongi harrapatu dula. Eta ez da pilotaka da bereziki arroa izan, baina aurrean ziren ez oso bi pilotariak, bi aurkariak aski izan du buruz gain pasatzeko, eta aurrekoa bizia bazen, hau are biziagoa, sakea ia zazpiraino, atera baitu Ainoa Ruiz de Infantek, 6 eta 3 laurden inguruan egin du botea, eta zazpiter ingurutik jo behar izan du Maitek, jo bai, baina biltzerik ez, eta halakoetan karga sakeak berak ezarriko dio pilotari. Bai, oso sake hona zen ez, eta ikusten da pilota hau bizie dela, asko ateratzen dela hemen atzealde hontan, eta hola sakatzen badu zaila izango da ez, errestoan pilota kentzea. Aurrekoa ere etzen oso motela, baina hau are biziagoa da, eta hau sake laburragoa, baina ere gorputzera gainera etorri zaiona, jotzen prestatzen ari zela konturatu orduko Maiteri. Eta hemen esan bezala, halako pilotekin eustea izango da lanik handiena, eta behar bada burua eusterik gehien sorraraziko dion lana, pilotariari burua eusterik gehien sorraraziko dion lana, atzetik aurre aldera jokoa kargatu du lehendabizi Ainoak, eta gero aurretik atzera iruterritik gerri-gerrian jateko pilota atzera bideratu du 5 terdi ingururaino Oiana Orbegozok, Maitek eutsi eta Pedro berriz ere toki inguru beretik. Oianak astindu eta gorriak defentsa lanean une oro, Ainoak aukera izan duen Arte Zabaletik txokora dejada ederra egin du, eta gero gainera koskaren bat jo du, botea erabat ez tapatze honekoa izan, eta txosta biletuta tantoa lortu du bikote urduinak, eta apurka badoaz aurrera 3 eta 3. Bai, hori ez, zaila da defentsalanen aitzeko pilota lekua, eta saketik mine egiten den ari da, eta bigarren pilotaka da oso aurren gelditzen zaio ez.
hor saiatu beharko due gorrike aukera duen pilotari ematen eta pixkoat kentzen pilota, ez? Hau ere sake gaiztoa, gainera etorri zaion Amaiteri eta azkenean tokirik ere ez dio utzi. Ezkarparetak pilota jo eta nola edo ala eramateko saiatu da, baina hor pilota gorputzetik kendu besterik ezin izan du egin, lau eta huts eta beste sake hon bat. Ba, izake hona, baina nik uste horre neurri hartu behar diola pixkoat Maite pilotari, ez? Oso aurren jartzen nahi da, eta ikuste da pilotak bisitasun hori badula, ez? Eta pixkoat atzea xio itxen behar dio pilotari, ez? Golpe hori ongi eman ahal izateko. Askotarikoak egongo dira saskian eta behar bada Natalek eta Maitek tanto egin orduko beste pilota baten bila joko dute, beste motelago baten bila. Ba, pentsatzez baietz, ez? Beraientzat egokigoa izango da pixkoat motel xegoa den pilota. Eta batez hasiera honetan jarrin behar, ez? Lurren eta hankak ongi jarrita pilotai emateko. Pilotaleku azkarra da eta batzuetan nasgarri ere gertatzen zaio pilotalekua kiroldegi izatea pilotariari, askotan ez baita egiten, barruan den, kanpoan den, hainbeste arrasto izan da. Ez dakizulako ondo non den bale eta non den mugaz kanpo, baina tira, alere esango nuke horretarako arazorik ez dutela izango, hor tupust egin dute bi atzelariek, baina tantoa ematea erabaki du. Aitzol Belasko Bizkaiko Pilota Federazioko epaileak, bost eta huts eta beste jokaldi bat, txokoan Ainoak egine. Bai, hor Maite Bazijoan ikuste txokoa kubritzea, baina Oiana erdin topatu do, ala ere oso zaila izango zunez, ongi ikieza parte txost ikiare lortu do eta hor urbiltza lortuko zu Maite, baina txostin da zaila izango zen eramateko. Aurreko tantoan nabaritu diot pilotari zenbait puntutan, zenbait tokitan jota gorantz egin dezakela arrotuta eta beraz ezaugarri irregular horri ere etekin ateratzea garrantzitsua izan daiteke. Bai, batezek kantxarai hartzea, ez? Urdineko songi hasi die eta gorri pixkoat urdurixeo, ez? Eta orain arte une oro defentsa lanean ari behar Natalek eta Maitek eta nahi duten egiten orain arte Ainoa eta Oiana, bien tartera orain Oiana jo du eta tantoa lortu aurrez ere egin duen, Ainoak egin duen keinu baten bidez gauza bera egin du Oianak eta berriz ere pilota gozoa geratu zaio eta bien tartera jaitsi eta tantoa lortu du 6 eta huts eta aukera etorri dira. Bai, norbaitek pilotaleko ere ezautzen badu hori Ainoa da, ez? Nik uste neurri ongi hartu diola, ezautzen ditola hemengo ezaugarrik eta gorrik nik uste urduri xamar hasi diela, ez? Hankak pixkoat ezin jarriz eta pilotan abiadura horrei ezin behar bezala erantzunez eta urdinek aldiz nahiko eroso, ez? Guain atxedena ongi etorreko zaioa elkarrekin hitzein eta pixkoat partidun sartzen dien. 6 minutu oraindik ez dira partida hasi denetik eta horrek erakusten du zer nolako abiaduran eta azkartasunean ari diren oinarritzen orain arteko tantoak, 6ak urdinek egin dituzte eta nik uste gorriak orain pilotalekura jartzen ahal eginduko direla eta lehen bailen tanto egiten ere bai, dinamika aldatzen asdadin euren aldera. Bai, beraiena iten hasten badie, partidu gortzeko bidea bilatuko du, ez? Baina egia da, bixi-bixi hasi dela bikote urdine, eta hasiera honetan gorri lana izango dela eustea, gehiegi aldeiteko markagaiun, ez? Iaz hemen izan zen partida ikustea besterik ez dago ura gogorra izan baitzen. Bai, ez, azkenen partidu guztik ezberdinek die, eta ikusiko du, ez? Hemendik aurrean nola seitzen duen. Ainoak sakia horrengoan zabal aldera, bost eterditik aurrera duta Maitek jaso eta kendu gainera, eta Oianak berriz ere zafratu 3 erditik, 4 erdira bost eterditik Maitek jaso, eta berriz ere Oianak jo behar, 2 erditik orain aurrera xeagotik atzera, bost eterditik Maitek eraman, eta Ainoak sartzerik ez ikusten da grinatxu horroko kuadroetan Ainoa sartu nahian, baina orain arte Maite zaio aukerako pilotari guztenari. Eta atzelariak elkarri pilotaka da arroak bidali nahian, naiz eta badakigun hori ez dela erraza izango Maite aurrean izan da gehienak eramango baititu kokatzeko arazo handirik ez badu behintzat, zabalean jokaldia Natalek eta gero Oianak jasotzerik ez du izan, ikusi da pilota azpitik ibili dela eta behar bada azpitik jotzeak ere halako karga hartzen duela kontuan hartuta
azpitik ibiltzeak ere behar bada izango du zer esana. Bai, hor nik uste hoian aire berdin pasa zaiola, ez? Abiadura hundin etorri zaiola pilota hori, eta gainea eramatea bakarrik ez da joan, ez? Hor moztea joan dela pilota hori, eta, bueno, zekarren abiadurakin, azpira joan zaio. 1-6 beraz, eta orain beste pilota bat. Gorriena antxara, okerrezpa naiz. Natalek aterako du ondoren gozakea. Eta jarri du, onto jokoan, erantzuna gainean bai, baina ez da barruan izan. 2-6, hor erdi-erdikoa zen, baina azkar etorri zaio gainera. Bai, bueno, hor erdi-erdiko sakea izan da, baina egia da pilota aldatu duela, ez? Eta beti aldatze horrek eragina izaten do. Urdinen askoz bizigoa da, gehiago gelditzen da lurren, eta bueno, batzutan hartu artere pilota berriri neurrie, kosta egiten da. Berriz ere Natalek aterako du sakea. Badatorra apurka, pauso txiki nasaiez. Pauso txiki nasaiz sakea ateratzera. Atera du hau ere erdi-erdikoa, Oiana aurrera xeago etorri da, eta bikain eraman gerria sartuta. Ezkerrez jo du pilota Maitek, eta baita ezkerretik zabalaldera egiteko Oianak ere bien tartera jaitsi Maitek, txosta bilatu baina ez dina aurkitu, Oinoak jaso, eta Natalek atzera, honek bai txosta aurkitu duela, eta azkenean eramaterik ez Oianak, eta txostak tantoren bat eman dezake, alde batero do bestera. Bai, eta hor ikusten da pilotan aldea daola, ez, eta bueno, gorriri hau komeni zaioa hor aurreago da kokatzen da bikote gorrie, bike gertugo daude, zulo hainbeste utzi gabe elkarren arten, eta bueno, pilota honekin nik uste gehiago parekatzen dela joku, ez. 3-6 eta jokoaz gainera markagailua ere ikusten ari gara. Parekatzen hasia dela bederen, 6an ziren Urdinak eta bat ere egin gabe gorriak, hasi diren arte hau ere gainera etorri zaio, eta ez din eraman sakea Oiana Orbegozok, nik uste pilotara oraindik ez dela jarri. Bai, eta aparte lurren ez, esango nuke, leheno Maiteire kosta zaio, eta nik esango nuke hor botea raro xamarra ere egiten dola, ez, aurren batzutan gelditu eta gero hemen atzekalde honetan guain uste baino askoz gehiago tira dio, ez, aurrekoa erdi hilik gelditu den bezala honek alderantziz, ez, gorputzea tira dio, eta bueno, kosta pixko bat pilota lekuri jartze. Hemen bada, gune irregularren moltxo bat, hor aurre aldean lehen ere pilotak gorantzko joera hartu duela ikusi dugu, eta atze aldean ere gauza bera gertatzen ari dela oraintxe erakutsi digu, azkenengo tanto honek erakutsi digu, beraz horretara egokitzea ere garrantzitsua izango da, batzuetan espero baino gainerago etorriko zaiolako pilotariari, eta beste batzuetan neurria hartu ezin da ibiltzekotan, espero baino laburrago ere gera baitaiteke pilota. Bai, hala da ez, bueno, hasiera honetan ikusten da, bizkoat kostatzen aizaioala egokitzea, eta betikoa ez, pilotan ezaugarrira, pilota lekura hobeki egokitzen denak, normalen abantaia izaten. Aspalditxoko partez, tanto piloteatu bat, orain arte gorriak agintari, baina hasi dira. Oianak jaitsi duen hartan agintzen, oraingoan Zabalera, Natalek jaso, airez sartu da Ainoa, baina txapazpira joan zaio, eta hor Oianak jaitsi duen hartan txaparen goiko hortza jo izango zuela irudituko zitzaion pilotarak, irudituko zitzaion Nataleri, epaileari begira geratu zaio, eta hor aurreratu eginda Ainoa, eta oso aurrean zuen behar bezala jotzeko betzen teknikoki jokaldi erraza, halakoak ongi egin ditu, baina kasu honetan txapazpira joan zaio. Betzen aukera txarra ez, baina egia da goiko posturetik beharren oso azpitik hartu duela, normalen horre hartzen duen txokoan uzten do pilota, eta gaurre oaingoan nik uste hori inaizula, baina bueno, teknikoki egia da zailtasune badula eta txapazpira joan zai. 5-6 eta hemen gauzak oso denbora tarte laburrean boladaka joan dira hasieran Urdinen aldera, orain gorriak etortzen hasi dira markagailuan Urdinen gainera, eta aukera badago, hor doido iritsi da Oianaren pilota frontisera, Natalek moztu, Ainoak jaso, eta oraingoan atzera Lazkaotarrak aidez sartu da Azpeitiarra Zabalaldera gero Maitek, Oianak korrika egin beharra izatzen zen toki hartara, eta bildu duen hartan gero eramate utxarekin ikustu ez dela konformatu Natalek jokaldi egiten hasia baitzen, baina txapazpira joan zaio hor ez dakit,
asko baztertu zaio eta ateratzera joango zen, segur asko. Bai, oso ongi etxitako pilota Oianen eskutik ez, abiadura hundikin eta ezkerpareta bilatuz eta tanto osona. Eta alakoetan ere abila da, Oiana. Bai, min egiten do ez, hor pilota oso ongi esten do eta abiadura ikaragarri ematen dio eta zaila izaten da oso pilotari defenditzeko. 7-5, Urdinek kantoa egin eta beste pilota bizi bat atera dute. Maitek ekarri eta aurrean aukerako pilotak eratu zaio Ainoari. Atzetik aurrera etorrita jaso Maitek, zabalera Ainoak. Bildu eta gaizto jarri Natalek eta tantoa lortu horre. Azken unera arte itxaron behar izan dio pilotari Oiana Orbegozok eta konturatu denerako aski gaiztotu zaio. Bai, duda pixko atindon ikuste zen momentutan sartu eta bai hor geixegi edo, bai geixeo itxoin dio ez, eta hor asko gaiztotu zaio pilota. Eta gorrin alde seinale ona ez, bestek pilota, Urdinek pilota aldatu duenen tanto ikia ez duela lortu eta berriz beraien pilotakin ibiltzeko aukera. Eta pilota arroekin ibiltzen bada hemen pilotalekuaren neurriak ondo hartze ere garrantzitsua izango da. Batzuetan eta hor Ainoaren azken zabaldutako pilota horretan ikusi dugun bezala kanpora joan baitaiteke. Abiadura zertxo baita ematen baldi bazaio eta arrotzen bada frontisean arriskua ere badu horrek kanpora alde egiteko. Bai, bizikin beti zaioa izaten da kontrolatzea. Baina hasiera honetan ikusten da ez, eskutik Ainoari bereziki oso bizi ateratzen zaiola pilota. Oianak berriz ere jaitsi, ez tabat ere erraza jasotzeko, baina azken unerarte itxaron aurrera etorri eta ongi jaso du Maitek eta orain Ainoak atzera. Ez behar bada nahiko zukeen beste, Maitek lauterditik arrazorik gabe jaso baitu, berriz ere bien tartera. Maite aurrera dator eta honek ere 3 terdi ingurura eta Oianak ezinak harri eta lehen esan duguna azpitik doazen pilotak jasotzea hemen abiaduraren ondorioz, ez da erraza izango. Eta kasu honetan ere azpitik bideratu dio pilota hanketara jo nahian Maitek Oianari eta tantoa lortu du. Ba, nahiko eroso iritsi da pilota horta ez, eta nik uste, zerbait intentzio txarren bateko ikozula Oianak ez, pilota horre egiteko baina ez dola eskun behar bezala sartu. Eta batzuetan gainera pilotalekua bera hain bihurria bada ez da jakiten ongi. Zer egin eutxi edo usteaz gainera beste zerbait egitera joateko tentazioa beti izaten baita hor. Bai, eta gaina aurrera hurbiltzen dienen ezalek die aurrera sora pasatzeko. Eta nik uste zerbait itien saiatu izan dela ez. Urrundik jaitsi Oianak, Maitek eraman, Ainoa sartuko da oraingoan jokoan. Txokoko dejada, doia eta benetan ederra 8 eta 7. Eta gaurkoan Oiana ez Ainoari da, tanto sortza ederra duzten, orain ere etzen bat ere jokaldi erraza, urrundikero aurrera datorri da pauso 2 eta dejada dotorea egindo. Bikaine ez, Oianak hasi nik uste, Oiana hasi da nagusitzen ez, hor oso ongi moztuta, Maitek pilota zaila eraman eta gero Ainoak indun dejada bikaine benetan. 8 eta 7 beraz eta gaur beste partida batzuetan ez bezala hasieratik sartu ari gara ikusten Oiana eta Ainoa eta bikote honek behar du nik uste hasieratik ongi partidari ongi ekitea. Aurrean zuloak zabalduzkero Ainoak aukera izatekotan badakigulako sartu egiten dela. Bai, beraien jokatzeko modu da ez, bisi pilotari asko ematen dionak eta erasorako pilotarik. Eta guaine, aukerak ona zeuken ez, horrezkerren txokoan utzita, baina, txapazpira joan zaio kasu hontan. 8 beraz, marka gaiuan eta tanto egin orduko sistematikoki jo dute epailearen saskira, aurrez ateratako pilota Jabalagoaren bila. Abiatu da sakera Natale eta jarri du hau biztan da ez dela, aurrekoa beste ibiltzen lurrean, bilen tartea jaitsi Maitek, Ainoak jaso ezkerrez, eta horrengoan ezker zeharra zabalaldera Natalek kontraerasoan jokaldia, Ainoak beste bolea arro eta bizi bat, atzeraka etorrita Maitek bizkor jaso, berriz ere gainera, Oianak Nataleri, eta horrengoan zabalaldera, kontrakantxatik bildu, eta altu era eman da bere buruari kokatzeko denbora ere eskaini dio. Maitek bera, gatzetik aurrera pasan nahi eta Maite jokaldi egitera ausartu ere eginda, zabalera Natalek, baita gero erdialdera pisu handiarekin.
Oianak ere, eta gero erdialdetik Zabalera hanketara jokatuta, pilota zabalduta, lortu du tantoa Ainoak. 9. izan da hau beraz urdinentzat, eta hemen ikusten da azpitik ibiltzeak izango duela garrantzia. Bai, hor nik uste Natalek badaki ez, hor Zabalen dejada oso ongiten, eta hortan saiatu dela ez, ongi iritsi da, ikusi do, kontraerasoan iteko jokaldie bazeukela, eta, hori zen asmoa, baina txapazpira aldein dio ez. 9 eta 8 eta segituan joan da, euren aurreko pilotaren eskean, epailearen era Ainhoa Ruiz-Infante sake luzea eta arroa zazpitardirik sartu behar Maitek, baina dotore jaso du, hau eta aurrera azkar etorri gainera, berak eskatu eta jaso gainera. Azter nolako hanka bizkorrak dituen, hor azkar asko etorri baita aurreko kuadroa kubritzera eta jaso bien tartera bidali eta berak tantoa lortu gainera hor ez da mugitu eta Oianak ere ez du. Igarotzeko esperoko zukeen beste tarte izan, baina mugitzen aztenean epaileak ez du bueltarik eman hori eta kasu honetan horixe pasa zaio. Bai, aurreko txandan alderantziz izan da ez, Maitek topatu du Oian erdibiden, guain Oianak Maite, jokun gertatzen dien gauze die, epailea hortako dago eta guain ez dio, buelta izateko zela iritzi ez. Eta alakoetan pilotariak ere badaki geldirik geratzeak garrantzia izan dezakeela. Bai, saiatzen ez aldela, toki uzten da bidea irikita mantentzen. Gainera, alakoak azkar, erabaki horiek azkar hartzekoak izaten dira, eta hor mugitzen hasi nahi izan da ere ez da tarterik izaten. Ez, batzutan. Bidea libre uzteko. Batzutan nahi gabe ez, aso azkar jokun sartuta zaude, eta konturatu gabe ere batzutan topatzen da ez aurkarie. Eta bere tanto sortan atzean egitea falta zitzaion eta oraintxe lortu du Ainoak. Abiadura handia eman dio pilotari eta arrotu ere nahikotxo arrotu du eta tantoa lortu du gainera. Maiteren boleak ezin izan baitu sakea eraman. Bai, hor bizi-bizi ibili du pilota eta ez eskun sartu Maitek ez. Eta orain berriz ere saketik bertatik ari gara ikusten urdinak nagusiari direla izaten Zabalera Ainoak eta gero gaizto bildu gainera. Natalek Ainoaren gorputzaldera, Maitek atzera, bosteterditik Oianak jaso eta kendu gainera atzeraka etorri da. Beste zafarraldi bat, erdi aldera, baina Oiana mugitu beharrean izan zedin bideratua ziurrenik. Ainoak jaitsi. Natalek ireki berriz ere jokaldia Ainoak moztuta, ernez egoen, baina Maite asko baztertu zaio Oianari eta ez dineraman aurrez ere antzeko zerbait pasa zaio eta orain ere nik uste atzean geratuta zalantza egin duela aurrera noiz etorri eta azken unerote itxarotearen gaiztotu zaizkiola kontuak. Bai, hor botearraro xamarra indio ez, preste hon pilota horrei emateko, baina azken unen ikuste pixkoa gelditu indela pilota hori eta ez dela behar bezala iritsi. Hori ere badu pilotaleku honek, aurrean zeinatzean irregulartxoa ere bada eta alakoetan preste egonagatik ez dio denborarik ematen erreakzionatze lanetarako pilotariari. Beste tanto bat jokoan, lan erdietara bikotetako bat eramango duena. Maitek jaitsi. Ainoak eraman eta zertxo baitireki, bien tartera Natalek, Oianak jaso, txokoan jokaldia Natalek, oraingoan imintzio ona, Ormabikoa Zabalaldera. Maitek eta gero zeinen ederra, Ainoak egitako dejada ostera ere, 11 eta 10, laugarren dejada ere badu eta azkenengo biak izan dira bereziki teknikoki zaienak, hau ere urrundik jo izan da, eta etzen bat ere erraza horruztea eta alako zehaztasunez lagatzea ere ez. Ez oso na dejada, baina nik uste horre Maitek opari politia indiola ez. Egia da, pixkoat engainatu dola aurreneko pausoa Ainoak atzea inez zeukelako, baina bi paretak eskarra izan da ez, etzaio eskun behar bezala sartu eta oso erdin gelditu zaio Ainoari ez. Eta nik uste Maite bere ere konturatu dela, besoak gora jaso baitito. Pilota jo orduko. Bai, azkenen, asmoa ona zen, nik uste, engainatzeare lortu dula, baina, jokaldi ez da ona izan eta kontrara Ainoana bai ez. Bigarren erdian barrenatuta Ainoa eta Oiana, sake luzea hau ere, baina jada nik uste
Pilota arro hauen ibiliari hartu diola neurri egokia Maitek. Orain aurreko tantoetan hasierakoetan ez bezala jokatzen ari baita. Sakeak aterako dizkioten ingurumarian. Atzelariak piloteoan, Ainhoak sartzerik ez, abiadura handia zeraman pilotak eta gainera arro ere bazioan, eta beraz horre sartzeko aukerarik ez du izan, bien tartera jaitsi Oianak eta gero eskuor joarekin jo eta pilota arrotu Maitek, eta horrengoan ez aurreko bezain arroa, baina karga bazera mana Oianak jaitsi, Natalek ezkerrez azeratu eta Oiana etorri da aurrera, lauso aurrean ari dira jokatzen lau pilotariak, bien tartera Maitek, Oianak jaso eta erdiratu, zabal aldera ireki Natalek eta gero bildu txosta joarazi eta tanto balortu Ainhoak, beste dejada zail bat eta txosta garrabatzen baldin badituzte alakoek txosta garrabatzen baldin badituzte, are zailago bihurtzen dira, atzetik aurrera etorrita etzen erraza hau ala jotzea ere, baina dotore jo du. Ainhoak beste behin. Bai, horre oso arriskutsu da Ainhoari hor ustea, ez? Oso aurren uzten badioa jokaldikin asko nasten zaio eta dejada, baina oso ongi botatzen duen pilotari da gutxitan utxein goiz hortik, ez? Orduan, bueno, ikuste gorrik pixkoat hortik atera beharra duela, Jarmier Masare hortan erori gabe pixkoat indarrez ibili eta hankata jokatuz saiatu behintzat Ainhoai inkomodo esio jokarazten, ze bestela, bueno, hor uzten balin badioa zaie da, ez? Aurreitea. Beste sake arro bat, txoste egin dio eta hau ere ez da parte honeko ateraldia izan pilotarena, gainera etorri baitzaio Maiteri kokatuta egonagatik ere eta gero horre airez saiatu da pilota jotzen Ainhoa, baina eskuen ez zaio behar bezala sartu. Gainera ere esango nuke begien bistatik galdu ere ote zuen, burua zabalalderako bidean baitzuen eta horrez du pilota gozatu, behar bezala. Bai, meritu horre txokora Maite ongiritsi dela, eta gero eskura etorri zaio ez, hor bero-beroan gantxoa jotzeko autu egin do. Natalen ikustere ongi jarrita zeola ez, bere toki, baina txapazpira joan zaio. Eta berezik ez dakit, kontagailurik ez duzu izaten jarrita, baina atzetik aurrera lanik handiena eta korrikaldi gehien egin behar izaten ari dena Maite da. Atzean eta aurrean, lehendabizi pilota zaila jaso eta gero aurrean izan daiteken zuloa kubritzera ere bera baitator? Bai, azkenen, bikote urdinegi da, bikote indartxo dela, zulo asko irikitzen dula kantxan ez, eta horrek gero behartzen zaito ez, defentsalan haundien behar izatek. Atzelariak piloteoan eta orain arte aurrelariak aspalditxoko partez, sartzeko aukerari gabe. Eta behar badan ikuste hemendik aurrera hori nahi izango duela, etzen aukera txarra Maitek hartu duen pilota jaistearena, baina txapara joan zaio alakoak ere ez ditu, gaizki egin hori Maitek eta ez zuen aukera txarra orain ere. Ez oso nazen ez, gainen izan balitze tanto izateko bide eukiko zuen, ege da asko arriesgatutako jokaldia izan dela ez, eta gutxigatik bada ere, baina guaingoan txapara alde indio. Hauxe izan da, Maitek galdu duen lehendabiziko pilota Ainhoaren sake zeitalak Ainhoari ematen ari baikatzaizkio egindakotzat, pilotak da horien merituak sakatzailearenak baitira, eramalearen akatsak baino gehiago neurri handi batean ene iritziz bederen. Sake luze hau ere, gainera etorri zaio pilota efektu gaiztoren batek izandako jukutriaren ondorioz beste behin Maiteri, oraingoan berak bien tartera jo eta hor Oianari espero baino atzerago joan zaio pilota. Abiaduraren ondorioa izango zen hau. Bai, eta ongi baztertuta ez, horre botea nahiko arroa indio presteo, baina gero ezkerpareten txatxi zaio pilota ez. Maite egin duen hirugarren tantoa, moztuta amaitutako lehena eta berriz ere tanto bakarrera jarri dira gorriak urdinen gandik, 12 eta 13 markagailuan eta Natale Aranburusakera. Atera duzake luzea eta erdiko, baina ezkerparetak horre ez dio. Behar bada nahiko tauki utzi eramateko moldatu da, nola nahi ere. Oian Orbegozo, hau doido iritsi da frontisera, pero atzetik aurrera etorri da Sotamanoz, baina halakoetan abiadura ematen baldin bazaio pilotari
Sotamanoz atzetik aurrera etorri eta eramatea ez da erraza izaten, ez da errazena izaten behintzat. Etzen aukera eguna ez, nik uste horre lasaixioin jokatuta ongi etorko zitzaiola pilota hori oso aurrea indo ez, horrez kerrez Sotamanoz pilota zaiek izaten die pisue hartzen duelako, eta ez dela autu ona izan ez, hor Sotamanoa bilatzea. Ez dakit hor ze sentsazio izango zuen atzetik aurrera joan da pilota espero baino gehiago frontis zoruan narrotuko zenarena edo. Bai, aurreko tantoan igual burue, aurreko tantoan ez, ikusten igual burue hor ezkerrakin jarri den hortan alde indiolako pilotak, ba oingoan airet saiatu da ez, baina bueno, ikuste gaizki bile, gaizki xamarrion dela pilota hortara eta etzela aukera ona. Bigarrenetan aldia, kasu honetan okerrezpan nahi Zainoak eta Oianak eskatua, eta hemen nabari da aurpegieretan eta tentsiozko partida dela eta txapelketakoa dela. Bai, dudik gabe azkenen tentsioa irabazi nahi puntuk jokoan, eta bueno, hemen txapelketa beti da ez, txapelketa eta hori nabaritzen da lau pilotaringan. Eta Maite eta Natale komunikazio lanetan euren arteko autuan berbaldian eta hor nik uste bikotearen beste behin ere Maite hartzen ari izango dela. Natale ere ongi ari da, baina Maitek ere badaki zer esan eta tarteak nola kudeatu. Baina ongi zautzen den bikoteare bada, gustora itzen die elkarrekin eta bueno, ongi uztartutako bikotea da. Oianaren eskuetan da pilota. Nataleri oraintxe pasa dio. Natalek bere gana burua bueltatu orduko eta badator sakera. Aurrelari Lazkaotarra. Atera du sakea. Luze jarri estarparetan, Oianak jaso. Natalek zabalean jokaldia eta tanto ederra. Hor barkamen askatu dio hori ez dakit hor. Zer espero zuen Natalek berak, baina zabaletik zabalera jokaldi ederra egin du eta gainera oso urrunetik sartu behar izan da. Bai, gero harritzen hau barkamen eskatu izan ez, dakit, bueno, pixkat oztopatu diolako izango da, nik uste jokaldi hori nahizula ez, eta zabaletik zabalea ba, ongi botatako pilota izan da. Leku gautzi ez izanaren ondorioz eskatu izango dio barkamena, lakoetan jokaldiak onak izaten baldin badira ez dagoelako aurkariari barkamen eska joateko inolako motibo garbirik behintzat, arrazoizkorik ez behintzat, baina behar bada Natalek sumatu izango zuen, Hainoak ez zuela esperoko zuken edo nahi izango zuken beste tarte izango pilota eramatera joan den hartan. 14 eta 13, aurretik berriz ere gorriak ditugu tanto batez markagailuan eta beste tanto bat da jokoan. Hainoak jotzerik ez eta nien tartera luze Oianak jo du azkenean. Txokoan labur Hainoak eta Maite aurrera etorri eta pilota atzealdera berriz ere. Aran burukatzera Oiana etorri da aurrera eta Gerria sartuta atzean ipini du luze. Maitek jaso, berriz ere pilota ezkerreratu nahian zertxo bait antzaia jarri lana zertxo bait komplikatu. Bolegarekin eman egin dio gero Hainoak jaso. Maitek bien tartera ezkerrez Hainoak altxa eta oraingoan zabal aldera, atzera kadator Hainoa, baina dotore jaso du. Pisua pilotak bazuen arren. Oraingoan apartatzeko tokirik ere gabe, baina nola edo dela moldatu da. Zeregin horietan ere eta gero bien tartera bideretu da. Tanto lortu du, moztuta egindako lehen da bizikoa eta orotara urdinantzako 14garrena eta ez dakit orain ze pilota aterako duten. Lehen atera duten biziena edo bizitasun txikiagokoa. Baina beste behin ere jokaldi ederra Hainoarena. Bai, Maite jarrita zeon, zakit horre azkeneko momentun zakit uste baino bote txikigoa indio, baina bueno, bertan zeon, arraroa da Maitek pilotari eraman ez izana.
Baina, bueno, hainoan beste dejada bat eta 14 markagailu. 14 markagailuan eta apurka badoaz. Partidan aurrera ez da bereziki luzea izaten ari pilotaldekuaren ezaugarriek ere baldintza dezakete hori hein handi batean, 33 minutura gabe oraindik jokatu baitituzte orain arteko tantoak eta horrek ez dakundu gaurkoan partida bereziki luzerik ez dugula izango. Zabalean jokaldia Maitek eraman eta jokaldi intentzioa agertu du Ainoaren pilotakadak, Zabaletik moztu Maitek, Ainoak zabaleratu, Zabaletik zabalera jokaldia Natalek, barruan da, eta azkenean eramaterik ez hemen pilotaleko honek ez dauka armaiarik eta aulkietaraino azkar asko joan da. Oiana, baina zutitu duenerako ezagun izango zuen binik ez zuela hartuko. Bai, oso ongindako jokaldia izan da hor Zabaletik zabalea, gaina abiadura hundin ez, eta Oiana Ernezeon oso hankazkarrak ditun pilotari da, baina hor pasatako pilotara ezin izan da iritsi ez. Zabalera irekitako bigarren tantoa izan da Natalerentzat, 15 eta 14, eta orain txaiarri du ez tanto bat jokoan, aurrelari Lazkaotarrak, 6tik Oianak jaso, 3tik tarterako pilota Natalek, Oiana atzeregi zegoela begitandurik edo, horrengoan berak arrotu eta luzatu, lauterditik Maitek jaso, eta pilotari lasaitasuna eman ere bai, jokaldia gero urrundik, pilota moztuta Oianak, eta hemen lehen esan duguna, batzuetan pilota arroegi jartzeak arriskua ere badu, eta kasu honetan bipareta nahi baino Zabalerago joan zaio Ainhoa Ruiz de Infanteri, legezaharrekoa zen, ez dio bat ere efektu gaiztorik eman, baina altuerak berak eraman du kanpo aldera. Bai, ongindako jokaldia zen ez, eta ikusi dare ona edo barrun botea izan balu Natalentzat lan handiziela ez, asko zabaleratzen delako pilota, baina bueno, gutxigatik badare epaiek eskue altxatu do, eta gorrintza tantoa. Natalearen burusakera, bi tantoz aurretik jarri dira partidan lehendabizikoz. Natale eta Maite orain arte urdinen atzetik joan behar izan dutelako hasieratik. Horentxe hartu dute aldea eta bada, eusten jarrai dezaketen edota alderantzizkatzen diren kontuak. Urdinak berriz ere gainera etorrika jokaldia atzera gabe berriz ere Ainoak moztuta eta hor bientzat urruntzen pilota, Zabalerantzko joera hartu baitu Nataleren eskuin hankak, Zabalera begira ere ari baitzen lanean, Zabala ere kubritu beharra baitago eta Maite ere urruntzen ara iristeko, eta kasu honetan hanka bizkorrak izanagatik ere iristeko denborarik ez dio eman. Bai, gaina pilotakor bukaeran bera itendo ez, efektu handi ematen dio Ainoak bere jokalditan eta ez die batean esak izaten altxatzeko ez, eta Maite, bueno, pare bat aldiz joan da hor aurre, baina azken hanka pausu hori faltan ez. Moztuta bi tanto egin ditu, azkena hause Ainoa Ruiz de Infantek eta bestela ere mordoska bat amaitua da gaurko partidan Herriko Alaba Otxandiarra orain ere jokaldia eta lehengo gauza bertsua gertatu zaie, kasu honetan Natale bera ez ezik Maite ere Zabalerako bidea hartua zegoen eta zerbait libre egotegotan horitxe zen Zabala eta horitxe zen etxokoa eta birritan pentsatu gabe hartara jo du berriz ere pilota moztera. Bai, horrezi elkarru lertu ez, Maite Zabalea bitu da, Natale berak ere igual aurreneko hankapauzu ere Zabalea emana zeuken, eta gero Ainoak hori baliatuta bikain hor txokoan indun tantoa. Aurretik jartzea, ez zaie orain arte baliagarri izan abantaiari eusteko bederen Nataleri eta Maiteri, doi iritsi da Maiteren pilota frontisera, gero Ainoak aurreregi etorri behar izan du espero gabe behar bada eta pilota jo du, eta urrundik bipar eta legezaharrekoa egin du Oianak, eta iristeko eta altxatzeko tarterik ez du izan horre Maitek, iritsi da, baina botea espero baino laburrago egin dio.
Bai, betikoa azkeneko pauso hori, bueno, hor bera ikendolako pilotak eta ematen du hor zaudela, baina pixkoa falta izaten da ez. Igual, bueno, batzuk lurrea botatzeko joera hori badaukegu ez, eta azken pauso hori lurrea botaz ikendu Maitek, bueno, normalen ez da inoiz lurrea botatzen, eta igual, bueno, guk azken apunka pausoi bueno, aurre egiten dio ez lurrea botata eta Maitei falta izan zaio goengoan. Gehiago eusteko eta pilote itxaroteko ere izaten da, boleaz sartzen ez den kasuetan, boleetan aurreraka etorri behar baita, gorputza ez ezik besoak ere tokia izan dezan jotzeko, baina orain ere aurren atzean behartu ditu aurkariak Ainoak, bi bolea zaien bidez arteragoko bi pilotak eraman ditu Maitek, baina aurrekoetan ez bezala azkenean iristeko denborarik ez dio eman, ez batari ez besteari, eta jokaldiarekin berriz ere tantoa Ainoak 18-6 eta orain partidaren amaialdean sartzen ari garen ez, eta jada dagoeneko sartuta dagoenez partida egokian, aproposean eten dute. Bai, nik uste guen gaina bikote urdine gorri pilotakin nahi dela, ez? Ainoak hor ikusi dute jadakin mine iten nahi dela, ezin iritsiz dabilela bikote gorri eta bueno, hor sartzen denen mine iten dula, eta hor takadatxoa itea lortu do, ez? Hor okerrez hau 16 zizten, eta guen bueno, bitantoko aldea 22 biden bikote urdinentzat, politi aldea, eta konfiantza gehixi hori bai Ainoantzat ez, azken aldi honetan inditon jokaldik ongi atera zaizkiolako, herritarrak ere txaloka dauzke hemen, eta bueno, oain bukaera honei behide horrek konfiantza emanen dio. Hala da, bai, hemen pilotazalea pilotariren bat bertakoa, edo hemen inguruko aldin bada beti izan hori da, haren mesedetarako gehiago aurkarienerako baino, eta gaur etxeko zalen faltarik ez da izaten ari Ainoa, eta eure Navarroan ongi ari da jokatzen pilotaleku bizi eta jokatzeko zail honi etekin ateratzen. 18-6 beste sake arro bat, baina hemen ikusten da jera zeuk aipatutakoaren bidetik pilota honek ez duela zoruan aurreko urdinen bizie kabina irteera, eta horrek nik uste aditzera eman diezagukeela hau gorriena izango dela. Aurretiaz Natalek eta Maitek atera duten hori, zalantza egin dute, tantoa egitean zein pilota atera erabakitzeko lanak izan dituzte, eta hor nik uste kantxan erabiltzen ari ziren horren aldeko apustua egingo zutela, biak ziren gainen eta azkenean Maitek jo du, oraingoan Natalek bien tartera jaitsi, gaiztoa zen Oianarentzat, aurretik atzera etortzea joatea ekarriko baitzion, pilotak da horrek, hasi da eta pilota jotzeko tokiraino ere egin du, baina eskua sartzean gaiztotua zitzaion oso pilota eramateko moduko izan entzekion, jarri baitio Natalek. Bai, tanto bitxi izan da ez, hor momentu baten ia Natale eta Maiten arten bik eman dio pilotari, azken Maitek eman dio, eta gero, bueno, hor Natalek ongi moztuta tantoa lortu, eta bueno, emozioa markagaiun ez, 17 eta 18 bikote gorrie atzetik eta zabalik partidue. Lehen ere atzetik aurrerako bide handi xamarra egin behar izan dute 12 eta 13 arte, 13 izan dira, tanto batez aurretik jarri dira, 14 ere gero bat egin dute markagailuak urdine gorriekin, eta handik aurrera gorrien tartea, tanto biko tarte labur hori ezerezean utzi dute urdinek, aurretik jarri dira berriro, eta gainera etortzen hasi zaizkie, atzera ere Natale eta Maite Ainoari eta Oianari, eta orain aurrez urdinek egindakoa egiterik baduten, markagailuan bat egiteko aukerarik ematen ote dien, tanto honetan bikote gorriari tanto honek, eta eman die. Horratzean Natalek jarri duen pilota airez eramaten ahal egin du da Oiana, baina txapan izan da pilota. Bai, Maiten merituzko tantoa ez, aurrena ezkerrera luze moztu gero zabalen dejadakin Ainoa behartu, eta azkenen atzea botata, bueno, Oiana bolea sartzea behartu, eta bueno, 18 markagaiun. Eta hemen bukaeraldean ez dago erraz zeinen alde partida, zeinen alde joango den erabakitzea.
Ez, irik-iriki ez, emozio hundie, 18 eta lautanton faltan, berriz hasierako nagusitasunik ere ez dute jokoan behintzat Ainoak eta Oianak, eta beharra bada pilota zein den kontuan hartuta erosoago ari dira lanean orain Natale eta Maite. Bai, nik uste pilota honekin behintzat bertago daudela elkarrengandik, ez? Zulo gutxixio irikitzen dula bikote urdinek eta alde gutxiona aritzen dela, ez? Eta tanto honetan ere atzetik aurrera defentsa lanean ari dira, gehien bat. Bai, bueno, bixigo da bilkie pilota erkietxi egoain Oianak eta hor harrapatu dozuloan, ez, Maite? Eta alako jokaldiak izaten dira baliagarri tarteak zabaltzeko. Urrunxko zen Maite aurrera etorri da, pilota jo du, baina eramaterik ez du izan, tartean txostere egin dio eta horrek kare gehiago katramilarazi du pilotaka da horren balizko errefera, eta ezin tarterik zabaldu gorriek, berriz ere urdinak aurrera etorri baitira markagailuan tanto batez aurretik jartzea lortu duten unean, 19 eta 18 eta berarekin jarraituko dute, agidanez. Bai, hemen ikusten da ez, takadaka dijoala, takada motxegoak diela, baina, pilotakin berdinekin seitzea pentsatu duenetik, berdinduta daula ez partitzu. Bote arroa eta ez doikoa Maiteri pilotak, orainko bien tartera eta gainera. Joateko helburuarekin bideratua Oianak, Natalek ireki, Oianak jokaldia zabaletik zabalera, barruan da, baina tantoa izan da hor azpitik doazen pilotak eramatea ez da lan erraza izaten, eta kasu honetan Natalek eramaterik ez du izan. Bai, hor jokaldi zaie Oianan eskutik ez, guain arte oso ongi izen mozten pilota eta mine iten, eta guaingoan berriz jokaldi aldatzea erabakido, zabaletik zabalea luze jokatuz, eta bikain eta oso momentu honeko jokaldie. Eta nik ustaten onkarrapatu gaituela ez ustean. Orain arteko gehienetan pilota bien tartera bidaltzen edo mozten ikusi baituko, baina txoko aldera eta ez zabal aldera pilota irekitzen. Bai, eta gaina oso zabalentzen Oiana bera ez, eta hor zabaletik zabalea etzen erresa jokaldi egiteko, baina bikainatea zaio. Bi tanto batzuentzat gainera etortzeko eta beste horren beste punturako eta hortaz baita garaipenerako ere besteentzat. Txokoan jokaldia Ainoak eta tanto eman du. Epaileak 21 eta 18 eta beste dejada fin eta on bat Ainoaren eskutik. Bai, gainera ere etorri zaio eta hor ez dakit hor jokaldia egitea izango zen bere helburua, baina nola nahi ere ondo atera zaio egin duen hori. Bai, gaur dejada zeta batez hor txokoan indako dejada horrekin etekin handie ateatzen nahi da ez, jokaldi asko dauzke einek, eta hor defentsa lan zaie gorrintzak. Horotara 7 egin ditu dejadaz, eta hau ere esake txarra izan zitekeen, botearekiko tartea ongi neurtu du, baina Maite Mujikak, gero beste ez da fraldi bat atzera irutortitik Maite geutxi, eta Oianak ere luzte jarri eta atzean bilindan bezala edo Frontis erdire irekin, Natalek ezkerrez pilota ezkerreratu, ezkerrez Oianak jaso. Eta Maitek jaitsi ez da gozoa izango, Natalek ez Ainoak eramaterik ez du izan. Eta etzen bat ere erraza, hala jaistea eta are zailagoa. Egin duen bezain zehatz irtetea pilota Maiteren eskutik. Bai, hor ongi etxitako pilota izan da, Ainoa hortze honez, baina ongi etxitako pilota eta defenditzeko zaiezena. 19 eta 21, hemen bidea eginago dute batzuek besteek baino. Ere ez daiteke jakin, zein aldetara joko duen azkenerako partidak, sake gaiztoa da, ezkerreratua baina Oianak jasotzeko arazorik izan ez duena. Berriz ere aurre aldetik atze aldera joko kargatzen ikusi dugu Natale, doi iritsi da Ainoarena Frontisera, Natale gatzera, Oianak zabalera bai, baina baita kanpora ere, hor ikuste matera joan zaiola, eta zabalaldera eman nahi horretan zabaleregi joan zaiola, pilotak hartu duen Frontiserdiko altuera arro horren poderioz. Bai, eramatea bakarrik ez zaioan ez, nik uste hor gantxo moduko bat inda zabaleratuta tanto ikia joan dela, eta gehiegi zabaleratu do ez.
Eta 20 eta 21, hemen dena zabalik atzetik aurrerako bidea aldiz zenbaitetan egin beharrean izan dira partida honetan beste bizpaidultan Maite eta Natale eta orain ere atzetik aurrera ari zaizkie etortzen ea berdintzeko aukerarik izaten duten. Zabalera Maitek, urrundi sartu behar Ainoak, Oianari zama arindu guran edo, eta horrengoan Oianak luze atzera. Eskuinez sartu da Maite. Ainoak jokaldia, Natalek jaso, Maiteko horrengoan aukerakoa, bipareta baina nahi adina zabaleratu eztena, jokaldia Ainoak, boteak lagundu egin dio behar bada hor Maiteri eta beste bipareta ahalegin bat Oianak izan duena, baina jaso ezin, 20 bana, eta hemen azken talentora ez dugu jakingo, partida norki irabazten duen. Bai, horre jokaldi xelebra izan da ez, berriz Maitek erdibiden utzi dio, Ainoak berriz jadauna, baina goingoan gero Maitek zaila izanagatik goingoan bai eraman dula. Eta gero Oianak nik uste berriz biparetakin bukatu nahi izan dula, eta txapazpira joan zaiola ez, eta beste 20 banako bat. Asmo hori zuela esango nuke bai, biparetako jokaldia egiteko asmoa agertu bote duen jokaldi haren bidez, eta hau ez da izango behar bada hemen iazko erreferentziak jarri zuen partida bezain gogorra eta piloteatua, baina emozioaren aldetik behintzat azken tantor arte kontuak ez dira, ez alde batera eta ez da bestera ere erabakiko. Azken tanto jokoan 43garrena atzelariak elkarri eutsi nahian, aurrelariak aukera izan orduko baitakigu batak nahiz besteak jo dezaketela eta inolako zalantza izpirik gabe joko dutela, erasora. Ainoak jaitsi, Maite etorri daurrera jaso eta pilotari altuera eman gainera. Horrengoan berak joko du. Ozteko asmoa izango zuen, baina boteak gainera egin dion hartan azkenean jokaldirako aukerari gabe geratu da. Golea zeraman Maitek. Oianak atzera, irutarditik Maitek gainera etorria gorputzetik atera. Eta Ainoak jaitsi, zabalera gero Maitek eta hanketara bizti jokatua gainera, airez sartu da Natale, Ainoak jaitsi, Maitek jaso atzera eta Maitek eramaterik ez, 22 eta 21 amaitu da gaurko partida Otxandioko Mañondo kiroldegiko pilotalekuan. Hor karga ezarri dio pilotari altuera bazeraman eta halakoak ez dira erraztak izaten. Eramateko airez saiatu da, boleista ona dela ondo dakigu jakin, baina ez izan du Maitek. Ez ikusten da ez, zenbat baliozun puntuk eta zenbat borrokatzen den partiduak oitzez. Ikusi besteik ez da bukaeran lau pilotarekin dituen keinutan ez, Ainoak berak nola ospatu duen Oianak eta gero kontrara gorrik egin dituen keinuk ez. 20 banakoan 22garren tantori oso gertu ikusten duzu, lortu nahi duzu ez, eta gero gaina olako buelta eman ondoren bikote gorrik horre atzetik okerrez bana hau 21 eta 18 joan die, 20 bana azkenen berdintzea lortu du eta gut baten faltan gelditu die ez. Azkar partida honek utzi dizkigun zenbakiak errepasatuko ditugu. Natalek 7 egin ditu eta bat ere ez du geldu, Zabalean 2, bien tartera sakez, bien tartera bilduta. Dejadatz eta moztuta ere beste bana izan ditu eta Maitek 4 egin ditu, bina moztuta eta bien tartera jota eta galdutako bat izan du. Aino izan da lauren artean tanto gehien amaitu duena, buruz gain pasata bat, sakez 2, dejadaz 7 irekita beste bat ere bai, atzean 2 eta moztuta beste 3. Eta Oianak 5 egin ditu, 2 bien tartera jota eta bana moztuta biparetaz eta Zabal aldera bideratuta, galdutako 4 izan ditu. Eta hau guztia 50 minutu eta 10 segundoan gertatu da, ez da partida bereziki luze eta gogorra izan, baina lehen esan dugunaren bidetik gera emozio izan du azken unera arte. Bai, azkenen partiduok 20 banakoak sekulako emozio izaten du, tentsioare agerikoa zen kantxan, puntue azkenen 22 eta 20 da, baina puntuk ikaragarri balio do.
eta puntu eda azkenen ez, egia da gero aberaxerako 21 ere balioko dula, baina puntu gehien bat balio do, eta gaurkoan urdinek pozik joango dietxea, eta gorrik pena pixkoatekin ez. Jaialdia hasi aurretik lanean aritu diren pilotariei orain ari zaizkie Lakturale babeslearen produktuak banatzen, jogurtak eta esne kaxak eta nik uste pilotariak oroigarriak, esnekiak gustura hartzen ari izango direla nahiko lanekin, hemen denei banatzeko ez dakit, kaxetan nahikoa esneki izango den. Denak gainera partida bukatu orduko lehoiak bailiran etorri baitzaizkie pilotariei. Bai, gure babesletako bada Lakturale, eta saiatzen ga ez, aurretik jokatzen duen umeri, detaietxo hori ematen Lakturalen eskutik, eta ikusten da gusto hartzen duela ez. Eta hemen lehen esandakoa, hainbeste ume ikusita esango du bakarren batek, zenbat ume diren Otxandioko pilota eskolan, ez da bereziki herri handia Otxandio, baina pilota eskola sendotxoa badute, eta lehen ikusi dugunak aditzera ematen du neska asko badirela, eta hori beti izaten da seinale pozgarria jera. Dudik gabe ikusten da ez, hemen pilota eskola sendoa daukeala, ongei diela lanen, eta neska zein mutil, osasuntxu pilota eskola bera. Entrenatzaile Monitore Ruiz de Infantetarrak, Ainhoa bera eta beren Asierrari dira okerrez banaiz, eta hor nona egiten ari diren seinale izango da hori guztia, eta jogurtak banatuta apurka badoaz irabazleak elkarrizketa esatera, goazen gu ere, eurek zer dioten entzun behar dugu eta. Hemen ditugu bi irabazleak, 22 eta 21. Azkenerako emozioa izan du partidak eta tentsioa bizi izango zenuten, Ainhoa. Ez dakit, partido oso celebrea izen da. Hasieratik oso komodo ikusinaz, agindu indogu pelotean, baina uste guk sartu dotzegule Maite eta Nataleri, alandabe de kriston defentsa erakutsi daurie. Eta ez da, igual faioakaz edo gureakaz, sartu dotzegu partiduan, eta beti gongara puntu bategatik, empatauta eta gero ganera buelta emon daurie. Ez dakit, tentsioa, igual giroan batez beni komoda ondo ikusinaz, baina ez dakit, partide orokorrean celebrea. Berotzera atera zaretenetik ikusi dugu hemen pilota biziak ateratzeak behar bada pilota partida markaz ezakeela alde batera edo bestera, eta hasieratik zuek zabaldu duzu ez zuloa eta pilota biziekin aritu zarete bukaeran arte. Pentsetan dute Maiteri eta Nataleri momiduin behar jakila eta hori biziekaz, pelota biziekaz lortzen da, orduen hori erabakiogu eta uste dute ondo ibili garela. Eta aurrean utzi dizkituten aukerak ondo baliatu dituzu, gaur 13 tanto amaitu dituzu. Dejadagaz, berreskumagaz, txokoan min handia indot, horregaz bakarrik sentidunaz, igual tantoak pilatzen, jokaldi horregaz ebili behar nintzela, eta hori egin dut, bakarrik hori da, batzutan puntua behar da, eta hori egin bada. Eta hoiana, sumatu dugu gainera, atzean pilotari eustea ere garrantzitsua izan zitekeela, eta lan horretan ibili zarete, hasieran deseroso xamar Maite eta biak, baina pilotaleku hori tamaina hartu diozuenetik aurrera, eroso ikusi zaituzte guzarekin horietan. Guk hasieran artea duen pelota horrekin minite genuen da nire honire hobeto sartzen itzen pelota horrekin. Baina geho behaiek egia partidun sartu denetekin Maitek ez du bat eutxe egiten da nik hor kale batzuk inditut da bizket konfiantza gutxiokin jarri naiz eta gero ezkerraldea hor paretalden hemen itezion da bizka bildurrekin ibile naiz eta bukaeran geure pelotakin ez genuen min handik egiten, behar gehiago eta behanakin gelditzia aukera erabaki dut, azkenean tanto batzuk etorri gure aldea, partidu bukaera arte eta... Eta zirte dozart azkenean partida zuen aldera, joan da? Hoxe, bukaeran, esan dugu, behanakin egite genitun, tantu egite genitun da, behan pelotakin geldituko dela eta nik uste da asma bindeula ez.
hor seitu deu, eta bukaera arte, eta bukaeran hor pare bat pailo kristona egin ditut. Hile partidu botaet, baina, bueno, bota bigarrena gure alde eri da, eta guztua. Eta puntua garrantzitsua zen, aurreko asteetan puntutxoren bat pilatu duzue, baina hemen aurrera txapelketa badoa, eta gaurko puntuak ere bazuen garrantzia. Bai, ja, hoxe aurreneko bukaera zen, aurreneko bueltana, eta bostetik, hirugarren puntue lortu dut, eta importantia zen, izatik hor binakakuk asko daude, eta importantia, eta aurra behira ala segitzeko asmoa. Datorren astetik aurrera bigarren itzulia, berriz ere gurutzak eta elkarren aurka bikote guztien artean, eta han ere lanak berriz ere. Noiz? Han ere lanak berriz ere bikote zaiak aurretik. Noiz, bai, urrengo bueltan bai, eta seguru partidu guzti desberdinak izango dela, eta berriz prepa beharko iteu, eta lan egin. Ederki baneskak, zorionak eta aurrengo partiduen arte. Hauek irabazleen izak, umen artetikoa datoz, irri horrez abalarekin jona Natale eta Maite hasieratik gogorra izan da partida, eta nik uste deseroso ibili zaretela pilota lekura jarri ezin da. Sí, la verdad que hemos empezado un poquito, pues no sé si ha sido 6-0, algo así creo que era, y pues con la pelota sí salía muchísimo, aquí Ainhoa le ha dado candela y pues bueno, nos costaba el poder terminar, ellas han acertado mejor, algún cruce con Ollona. Y bueno, pues quieras que no, pues ya empiezas a remolque y eso nos ha costado un poquito, pero bueno, luego creo que hemos ido trabajando todo el rato muchísimo y bueno, nos hemos acercado y hemos llegado también hasta donde hemos llegado. Eta Maite atzetik eusteak garrantzia izan du gaurkoan, pilota hainbeste ibili denez, hemen aurrean aukera garbirik ez usteak, tantoak eman ziezazkiokelako bikote aurkariari. Sí, o sea, sabíamos que teníamos que darle a la pelota, moverla e intentar no entregar, porque adelante Ainhoa es lo que tiene, o sea, el frontón se lo conoce a la perfección y cuando sabe matar la pelota pues la baja muy bien y ya ha hecho unos tantos además así, teníamos que tratar de evitar un poquito eso, ¿no? Buscarle a ella sí, pero si no nos salía con gracia, pues entregamos y es lo que no queríamos. Eta horrez gain, pilota lekua ez da jokatzeko erosoena behar bada, batzuetan botea gainera, edota zabalera egiten baitu. Sí, un poquito, pues como al final es un poco como polideportivo y aquí se suele notar también el suelo, pues es un poquito lo que has dicho, Unai. A veces igual nos venía, no terminábamos de colocarnos del todo y pues bueno, pero lo mismo nos hacía a nosotras que a ellas. Natale, zu ere aurrean lanekin ibili zara, Ainhoaren kontra jokatzea beti delako zaila eta halakoetan jokaldietan asmatzen duela kontuan hartu eta pilotak jasotzeak ere lana ekarri ohi du. Bai, baina egun aurreko jokortan Ainhoak moitu ingo zigula, azkenen dejatan da oso nada eta ondo ibiltzea hor, eta gusai hau algenun gueko guztik izten, eta pelota eramaten ze banek egun lan hain barra eukegula, nahi bagenun puntu elortu edo tante hon bat euki. Eta hanketara ere askotan jokatu dizu? Bai, azkenen ja ezagizu askore zein tantea lortzeko, eta bananekin igual ezala lan aitea, baina batzutan oiatatzea eta hoxe. Eta azken tantoan ezin izan duzu eutxi, ezin izan diozu markagailu hori eutxi eta euren aldera joan da. Bai, azkenen 21 ganan zoazenen 0-0 astea bezala, eta lehenengo tantoa zeinekin gon, eta behaien aldea eroi da, eta guain biharra pentsatzen, tope. Hori da, aberaxa ere ona duzu eta alde horretatik ere nik uste pozik izango zaretela, baina bihar hurrengo partida eta bigarren direnak aurkari oso gogorra izango da, Pieraren eta Aneren kontrakoa. Bai, azkenen puntu guzti beharrezko die eta gaur penakin puntu ez lortzagatik, igual hemendik aurrera partiduntako aberaxai bat kaso diengo jogu, baina guaintxo hortan puntun bakarrik aiga pentsatzen eta guain biharkon. Ez da oso gogorra izan, baina Eusko aldetik eta nola bukatu duzu biharko? Ondo, bai. Momentu ni ondo. Nolako eragozpenik gabe, Maite? Nire bai, las manos bien y el cuerpo pues lo mismo. Intentar ahora que recuperar, descansar y lo poquito que nos queda y mañana a tope otra vez. Eta bigarren lanak atzean, Anek ere ez duelako pilota askori galdu hoy. Sí, mañana una pareja también muy dura, ya han demostrado en esta primera vuelta
pues cómo están jugando. Es muy difícil adelante. Yera pues cubre todo y remata muy bien, y Ane pues está todo el rato en las espaldas, siempre en todos los lados, y bueno, nosotros intentaremos buscar esos huecos de la manera que sea, trabajar y trabajar. Gakoa ezer izatekotan ere eusteak izango du. Eusteak eta aurrean pilota garbirik ez uzteak. Eso es, al final darle e intentar una más que ellos y que ellas, y a ver para dónde cae. Ederki baneskak, eskerrik asko eta bihar arte. Zuri, eskerrik asko. Hau esek bi galtzaien hitzak, eta hemendik aurrera astero bi partidatako asteburuak izango direnez esaten ari gara, bikoteren batek birritan jokatu beharra ere izango duela, baina gaur inolako eragozpenik gabe amaitu dute partida Natalek eta Maitek, eta bihar zuei aurre egiteko ez dute arazo ustezkorik izango behintzat. Ez dut uste ez, gaur egida gorputzo pixkoa nabaritzen dula beti ez, aurreko unen jokatu izana, baina ongi prestatutako pilotarik die, eta bihar lan zaiek izango itxula seguro. Eurek ere hori aipatu digute, lanak ez direla inondik ere errazak izango, baina Maiteri esan diodan gauza beraiera, behar badakakoa atzean eustea izango da, aurrelariak bukatzekoak zaretelako nola Natalea aldaztu, gaur Natalea ikusi dugu, aurrean Ainhoa aurrean izanagatik ere ez dela kikildu, eta normalean ez da kikiltzen gainera, eta zu ere aurrean bukatu zalea zara. Bai, bezarreixa izango ez, horre binarten zulo egiten saiatu beharko oso aurren biek sartzen badie defentsalan haundi egiten du eta zaila izaten da hortantoa sartzea ez, pixkoat distantzie bilatzen saiatu beharko, eta Anek eta bik partidu honain beharko. Hori izango da biharko lehen partida, baina bihar maila nagusiko txapelketak beste partida bat ere izango du Azkoitian bertan. Enerizarri eta Herritarrak eta Leire Galeanok liderren Maili Barrokalen eta Maia Arrastiaren aurka jokatuko dutena. Partida horren valorazio ustezkoa eskatu behar dizut, zer nolakoa den eskatu behar dizut. Bai, ikusten da Amaia hor goien zerbaiatik daudela, oso ongi die pilotan, batez esango nuke Amaia txapelketa handi egiten nahi dela horratzetik lehen mailan aurreneko aldiz jokatuta, eta Eneritzek eta Leirek lantzaiek izanen dituela, egeda Eneritz bera etxe nahiko dela, gaur Ainhoak izan duen bezala bihar animoik ez dula faltako, eta animoikin gauzek zaiek jartzen dizkioan liderai. Esan gabe badoa ere, igandeetako ohiko ordutegian emango zaio hasiera biharko jaialdiari 11:30, eta geu ondo garela 11:30 inguru horietan izango gara Azkoitiko gurea pilotalekuan gertatzen den guztia zuen ganatzeko gertu. Besterik ez, pilotazaleok, hau izan da gaurko jaialdiak eman duen guztia, plazterro duzue, bihar goizeguerdian izango dugu berriz Azkoititik, elkarren berri, bihar arte, arratsaldeon.